Egitatezko bikoteak eta umeen zaintza Euskal Zuzenbide Zibilean ikastaroarekin ekin diote gaur Iruñean Udak Euskal Unibertsitateari, hezitzaile eskola ikastetxe integratuan zehazki. Partekatutako zaintzaz mintzatu da Maite Berrueta Beña Zenekorta, Aldundiko Araubide Juridikoko eta Funtzio Publikoko zuzendaria. Familia Zuzenbideko lege autonomikoez jardun dira ikastaroan, eta Euskal Autonomia Erkidegokoak eta Nafarroakoak alderatu dituzte. Euskal Herrian, familia eremuari dagokionez, lege bereziak aldarrikatu ditu legegile autonomikoak, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan. Euskal gizarteak araudi berriari emandako erantzuna ere aztertu dute, baita legeen aplikazioan dauden beharrak eta hutsuneak ere. Nafarroako eta Euskal Autonomia Erkidegoko legeen konparaketa baliagarria zaiela azaldu du Berrueta Beñak. Bai, zaintza partekatua Kode Zibilen estatu mailan modu batean dago arautua eta Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoan beste modu batean. Orduan benetan interesgarria da horrelako topaketak egitea, araudi desberdinen arteko alderaketa bat egin, ondorioak atera eta ikusteko zein den formula egokiagoa edo zein egokitzen den gaur egungo beharretara. Orduan refleksio hori egiten ari gea, aztertzen zaintza partekatuaren inguruan, Kode Zibilak dituen hutsuneak eta Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoko legeak eskaintzen dituen alternatibak. Partekatutako zaintza, gaur nik jorratu dan gaia hori izanik, berez behintzat interesa, defendatu berduna da, adin txikien interesa da. Hori da, zuzenbidean oinarria, 1986ko lege organiko bat eta gero, eta horrelako prozesu batetan, hau da, bikoten arteko krisi bat ematen den momentuan, kontuan hartu behar deguna da, garrantzitsuena dela, babestea adin txikiaren interesa. Eta hartu behar diren erabakiak beti izan behar da, adin txiki horien interesak babesteko. Zaintza partekatu horren baitan hartzen diren erabaki guztiek hori defendatu behar dute, adin txiki horiek babestua gelditzea. Azken finean hemen interes pertsonalak sartzen dira, bakoitza bere kontestu familiarren arabera behar konkretu bat ikusten du. Nik usten dut Kode Zibila aurkezten duen zurruntasuna gai honen inguruan ez dela egokia, baina agian beste autonomia erkidego batzuk eman dioten, jagoletza partekaturi eman dioten lehentasunezko izaera horrek ere, agian adin txikien interes hori ez dute bermatzen erabat. Orduan, nik uste dut malgutasun batean joa behar degula, bai jagoletza partekatua edo banakako jagoletza aukera moduan planteatzea, kasuz kasu egoera bakoitza aztertuta erabaki egokin hartu beti adin txikia babesteko ideiarekin. Noski, hemen gertatzen zaiguna da bai izatezko bikotetan eta bai jagoletza partekatuaren gaiaren inguruan, Kode Zibila, gau da, Estatu Espainiarrak jasotzen duen marko juridikoak ez du benetako erantzun bat ematen gaur egungo gizarteari. Horren aurrean egiten ari garena da Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta beste hainbat autonomia erkidego geure erantzun propioak eratzen ari gara gai konkretu eta egunerokotasunean hainbeste garrantzia duten gai hauetan. Nik uste bai benetan beharrezkoa dela irizpide aman komun batzutan oinarritzea. Gertatzen ari zaiguna da momentuetan bikote krisi baten aurrean araudi desberdinak eskaintzen dizkigula Nafarroak, Euskal Autonomia Erkidegoak eta Espainiar estatuko beste tokietan. Nolabaiteko refleksio bat egin behar da bide amankomun batera iristeko.